Jai hau, oso maitatua eta parte hartzailea da herrian. Eta beraz, gure programazioan erabat finkatuta dago data hau. Batez ere, larun batean, Euskal Ezkontza ospatzen baita egun horretan. Zestauko hainbat elkartek parte hartzen dute Euskal Jaiaren antolaketan. Eta odolaren esker, ona, hilarazi nahi diegu publikoki. Haien parte hartzerik gabe, jai hau ez litzatekelako posible izango. Arrisku garri, taldea, labeitz, lagun taldea, iru minutu eta amabost, bendi eta kultura elkartea, zestau kantari, simel gorri, AEK, babe zibila, euskolorak, gazteleku, saieko, zestauko erraldoiak, zugarramurdi, txalaparta taldea. Jaiari dagokionez, ostiralean arratsaldeko 6:30etatik aurrera ekitaldien programari hasiera emango diogu gaztelekukoek aurrentzat kasko plazan antolatuko dituzten tailer batzuekin. Ordu berean, berbalagun programak antolatuako lehiaketa divertigarria izango dugu San Pedro plazan. Arratsaldeko 8:00etan, zestau kantari taldeak euskal kantuak baletuta, herriko kaleak alaituko ditu eta ordu horretan txikienek aire zabaleko zine saioaz disfrutatzeko aukera izango dute kasko plazan. Kultura saioak antolatuta. Larun bat goizean, Natalia eta Borja eskondu egingo dira eta ospatuko duten Euskal Ezkontzaz gozatuko dugu. Eta herritar talde handi batek eskongai berriekin antzina Euskal Ezkontza loturak nolakoak ziren irudikatuko du. 11:00etan, aterako dira bi zutabe mutil eskongaiarena eta neska eskongaiarena, bata Lasianaz kiroldegitik eta bestea Joane Jakuria egotxatik. Biak, alabiak, musika joaldun eta abarrekin. Eguerdiko 12:00etan, eskontza antzestuko da Santa Maria Lizan eta ordu batek laurden gutxietan eskontza zibila ospatuko dugu udaletxean. Aurrezkoa dantzatu, bertsoak entzun eta eskontzaria irakurri ondoren, parte hartzaileak, 300 herritar gutxi gora bera, Angela Figuera institutura joango dira, herri bazkari gozo batez gozatzera. Eta arratsaldeari jarraipena emateko, gurekin izango ditugu Irurtzungo Hizkide Elkarteko kideak. Aritza Bergara Sestaorrak idatzitako mitologika liburuko irudietan oinarrituta, talde nafarrak pertsonai mitologikoak sortu ditu. Kale Jira, 6:00etan hasiko da Angela Figueratik, Izaki Magiko bakoitzaren aurkezpenarekin, fantasia herriko kale nagusietara zabaltzeko geroseago. Euskal mitologia antzinako garaietatik datozen mitoen eta kontakizunen multzoa da. Multzo horrek gure arbasoek zuten sinesmena adierazten du, azken finean gure kultura eta mundua ulertzeko modua da. Denboran iraunduena eta bizirik dirauena bai ikertzaile eta antropologo handiek idatzitako kontakizunetan, bai fantasiazko unibertsuan bizi diren izaki magiko horiek txikienen gozamenerako bizia hartzen duten jardueretan. Larun batari amaiera emateko, ostika de elektrotxarangak gure kaleak arimatzen jarraituko du. Gainera, larun batean Lasianazeko pilotalekuan pala eta pilota partidak izango ditugu egunean zehar. Amaitzeko, igandean, goizeko 10:00etatik aurrera, nekazaritza soka izango dugu kasko plazan, Inazio Perurenak zuzendutako herrikirolen erakustaldia eta tailerrekin girotua. Ondoren, 12:30etan, San Pedro plazan, bihar antzerki taldeak ipuin kontaketa egingo du euskaraz. Eta amaitzeko, animatzen zaituztegu jaialdian parte hartzera eta gure herrian ondo pasatzera.